Arratsaldeon guztioi, gaurko egun hontan, nire albon dauzkat alde batetik Josu Maroto eta nire ezkerren Andoni Ormazabal bihurretxuar, baina gaur hirurok bildu gea aurkezpen bat egiteko, alde batetik, eta aurkezpena ere pozgarria alda, oso pozgarria nirentzako, uset ere eurentzako areta gehiago, eta aurkezpena inkluso doblea litzateke, zeren eta alde batetik aurkeztuko dugu hemen gaur presa aurrean Xabier Ormazabal beka, eta pixkat horren ingurun, datorren astebururako ez, baizik eta horrengorako, ekainaren lehendabiziko astebururako, jende askok, bi hauek alde batetik, eta beste gero aipatuko dugun beste jende asko, herrira begira antolatu dan mendi festa itxurako egutegi oso polit bat. Hasiera bezala, guk ja honea iritsi ginenen legislatura hontan egia da mahai gainen zegoela Xabier Ormazabali izen horrekin behintzat beka bat antolatzeko asmoa, ezta. Bai da egia, sarretan gertatzen da, hartzen dituzu gauzak, aurreko egindako gauz batzuk, eta guk ere eztabaida batetan ibili gea urte luze baten nola egin, nola ez egin, baina gauzea da azkenen lortu dela beka itxurako antolaketa bat egitea, orain pixkate esplikatuko dut, zertaz dijon, baina helburua garbi dago, eta bekan bertan ere aipatzen da, ezta. Nahi dela pixkat lotu gazten artean mendi zaletasuna edo mendi irtera, behintzat mendia ikustea pixkat gauz gozo bat bezala. Nik uste dut, bai Xabier urretxuar berezia izanik eta oso, ni behintzatala ikusten dut, mendizale eta persona finko bat eta baita ere Josuren anaia joan beste urretxuko askotan hola iten dut, zer eta beti ikusten dut personai bitxik, hauek ere bere momentun holako izaerako jendea izan da eta utzi duten nik uste pixkate marka hori, guk ere haidegu pixkate hori ematen, ezta. Beka gauzatxoa da, egun hau ere izango do, bai da egia bekaren asmoa dela hemendik aurrera denbora antzeare egitea. Oraingo urte honetan hasten baldin bada ere, nik uste 2 urtetako jarraipenarekin egingo da, eta asmoa ere hori urtez urte ateratzea izango litzateke. Oraingo hau lehenengoa izanik, bere oinarrik dauzka, gainetik pixkat ezaugarri nagusienak aipatuko ditut, helburua aipatu duten bezala, ezta. Mendizaletasunarekin lotuta dauden maila handiko eta originaltasunezko proiektua bultzatzea izango litzateke helburua, oso orokorra da, hori nahi eta eginda nik uste zabal-zabala izateko. Onuradunen artean ere, 1983 urtetik aurrera jaiotako gazteak izango lirateke onuradunak, bai persona bakarrekotan hartuta edo bestela taldeka. Prozesuaren ingurun, helburu orokorre hori izan da, bakizu hemen udaletxen dena paperak ez baldin badare, ezin direla gauzak egin, kasuan, udalan bertan erregistron proposamena dagon eredua betez egin beharko litzateke, eta epeak aurtengo ekainaren 4tik datorren urteko martxoaren 31 arte zabaltzen da, ezaugarri bere xamarra da, baina denbora ere badago gauzak eta proiektuak eta memoriak lantzeko. Batzorde tekniko bat egongo da ere, hemen 4 teknikoren edo pertsonarteko gauzatxo bat izango, azterketa bat egingo da jasotako proiektuen ingurun eta izenak edukina hori ere oinarritan ikutsiko duzue. Batzorde tekniko horrek irizpide objektibo batzuk izango ditu gero esleipena egiteko, eta gauzea da azkenean erabaki hartu imarko dutela datorren urteko ekainaren hasiera aurretik. Denbora asko dago bai aurkezteko, eta gero ondoren hemendik urte batetara gutxi gora bera, batzorderi egongo da lan egiten ebazpena emateko. Aurrekontua diru laguntza lehenengo urten atera dugu 2.500 eurotan, eta gero proiektuak ikaritzeko, bai da egia diruaren 95% jasoko dela lehenengo momentun, esleipenaren momentun, eta gero gainontzeko 25% bukaitzen denen bukaerako epea izanik, hau da proiektua eginda egon beharko litzateke 2019 urteko ekainaren baterako. Irabazleek bete behar batzuk izango dituzte,
nahiko logikoak nik ustet, azkenean hori proiektua egiteko 2 urtetako epea izango lukete. Egindako proiektu hau da, diru laguntza hau jaso duen proiektu horrek, urretxuna aurkeztea izan beharko luke, lehenengo ukan beharra, eta gero beti ere, bati bat, proiektu hori kanporatzen danen, bai publizitate mailan edo dana delakortan, beti aipatu Xabier Ormazabal bekaren esparru hortan egin dela bintzat bere zati batian, ezta? Hau da, funtsean eta hau, web horrian eta kaleratuko da, pixkat bekaren mamiaren edo bekaren ardatza. Egia da ere, bai eskaladan, alpinismon, liburu, gida ediziorako, esparrua eta objetua zabala dela nahi dut pixkat azpimarratu, horren baitan ere gero proposamenak, bai banaka edo taldeka, bakoitzak landu eta sakondu egin beharko dituelako. Hau izango litzateke, pixkat guk ere hemendik 2 asteburutara aurkeztuko duguna. Baina ekainaren 3an eta pixkat bai Josuk eta bai barkatu. Andonik aurkeztuko dute pixkat nire ostian. Asmoa bai da, bekaren hasiera lehen aipatu duten bezala, bekaren pixkat aurkezpen honi gauz batzuk lotzea. Pixkat espiritu hortan, ez da? Nik uste sarritan komentatu izan dela, nahi dela mendizaletasun hau kaleratzea, gazten ganako harreman hori ere nik uste azpimarratu nahi dela, eta zentzu hortan, hori izango da pixkat bekaren ardatza, eta nik uste bekaren atzetik ere dagoen mamizko gaia. Egun horren, ekainak 3 egun horren helburua mendifesta bat antolatzea da, hortarako ilusio asko jarri deu, antolatzerako orduan, implikazio handia ere egon da Urretxuko udaletxetik, bai bekan proiektu aurreateatzeko eta baita eguna ere. Eta egun nahiko borobila gelditu zagigu, orduan pixkatxo bat esplikatzea izuet zertan jungoa, hasiera baten goiz Marta erdik, 11 buelta hortan ingo deu bloke txapelketa herrikoia, dala azkenen montatuko deu estruktura bat presa batzukin eta ingo da txapelketa, ez da txapelketa, da lehiaketa herrikoi bat. Azkenen adin desberdineko gazteak, ezain gazteak irikia izango da, edo zeinek parte hartzeko aukera izango do, eta gero bide batez ere partaide guztien arten gero zozketatxo bat ingo deu, danon arten juten dan guztia bere saritxoa izan dezan, eta helburua zer da, gertura pixkatxo bat kalera, eskala da, ez? Kasu honetan eskala da, jendea askontzako ezaguna dan kirol bat, baina beste askontzako ez, gure herri honetan, ez dau saletasun haundirikan, orduan, lortzen den pixkatxo bat honekin, jendea gerturau, errez jarri, eta jendea pixkat animatzen dan, eta jakizu, etorkizun baten bat hortikan bideratzen dugun, ez? Eta gero, atxalden desafio bat antolatu deu, baita pixkat, goizeko jolasaz aparte gero atxalden, desafio hortan inbar deu 2 baianan arteko lehia, ez? Alde batetikan Urola baiara, eta beste alde batetikan Deba baiara, eskaladore desberdinak implikatuz ditugu, porque egia esan, egutegi jende oso ona dakarkigu, munduko kopan eta txapelketatan parte hartzen nahi dan jendea izango dugu herrin, kriston aukera orduan gertutikan olako jendea ezagutzeko, eta goikotxo bat indigute ez, behaien plangintzan eta behaien egutegian, honea etortzeko eta hori esko eskertzekoa da ez. Eta lehiatuko dira, bat abesten kontra, etxekok irabazle ateatzen sortatzen zaizkigun, eta, jende animau etortzeko, ikusteko, zer dan lehiaketa bat, eskaladako lehiaketa bat, eta gero, gauen postre bikaina, eukiko dugu, 2 proiektzio oso importante dauzkeu, alde batetikan, Azpeitiarra dan Gorka Karapetok aurkeztuko digu, Pirinioetan inditun eskalada gogorrak,
eta beste alde batetik bizkaitarra dan Alexikon, ingo digu, kontako izkigu bere abenturak, azkeneko abenturak eberesten, edo zein honek abentura pila euske kontatzeko, baina, hasiera baten, printzipioz, hortaz prestatutako dokumentaltxo bat aurkeztuko digu. Baita montatu deu, umeentzako aktibidade ezberdinak egongo dira, aurpegia pintatzeko, jolas desberdinak egiteko aukera aukiko dute, dator neska bat Pirinatureko neska bat, biologa da nabea, Xaben bikotea zana, nire nahian bikotea zana, eta tailer txiki bat ere antolatu behar do, aztarna historia horrekin, azkenen kamisetan eta logoan horrekin jolasten dugu, aztarna bat dau, eta animalik desberdinak usten dutena aztarnakin, jolas txiki bat ingo do ere umentzako, eta adin guztitako urretxu zumarratar, azpeitiar, nahi duen guztia, gonbidatuta dau, etortzeko, porque, festa politxa antolatu dugu. Plazer bat da, berriro ere Andonirekin, gure bianaien omenaldi txiki batean parte hartzea, eta, ideia ezakin nola sortu zen, baina lehenik, liceo inguruan egingo dan festa horretan, liceo inguruarek niretzako ere badu berezitasun bat, nik 1993an konturatzen naiz, orduz gerozti jaio direnak bakarrik parte hartu dezakete bekan, osaken nigia ez. 1993an egin dituen liceo azpian dauden marrazkiak edo, herri kirolen inguruan dauden marrazki batzuk. Eta haiei begira, pentsatu nuen bazara garaia, ari aurpegia garbitu eta beste zerbait egiteko. Orduan sortu zitzaidan ideia, pixkat Xabier Romazabal eta nire nahiari omenaldi txiki bat eginez, zerbait egin genezakela, ez da? Eta orduan mendifestaren testu inguru sartu zen, eta iruditu zaidu benetan aproposa bi ekimen hauek elkartzea, eta borobila dena, oraindik borobilagoa izatea espero dut, eta toke artistikoa emango diagu. Esan barra dauket ere, Urretxu eta Zumarrako herriei, batez ere eskertzea, orain arte egon diren pinturek izan duten errespetua, ze 93an egoteak eta orain dikanan egoteak niretzako asko zen nahi du, eta espero dut ere orain egingo ditugunak ere beste hainbeste irautea, eta gure nahien izena mantentzea. Gure lana izango da, hori da, gu pixkat lehentxoago hasiko gara, pixkat eguna luze egingo zaigu, baina nahi dugu egun horretan bertan gure lanak bukatu, hango 3 panel hartuko ditugu, eta Andoni, Xabier, Jonen, eta bien arteko irudi batzuk marraztuko ditugu, pintatuko dituguan Liceo Azpiko paretaietan. Eta horretarako, egia esan niretzako eta uste dut Urretxuko herriarentzako luxuzko gonbidatu bat lortu dut etortzea, eta da Sebas Belasko. Sebas Belasko da Burgoseko margolari bat, mundu mailan ibiltzen dena muralak egiten, eta benetan bere lana izugarria da. Osake baita ere luxuzko gonbidatu bat izango dugu, eta benetan espero dut emaitza izango dela, ekimenaren altueran egongo dela, eta guretzako plazerra izango dela geroan ustea zeinaretxo hori ez da. Jende animatu, hori gure herritan, lehen komentatzen genduen, azken garai hauetan, ez da ia esan behar, zer eta ekitaldi pilo badare, eta jendez gainezka gainea beti. Baina hau bai da egun politxa, eguraldi ona egiten baldin bado kalen primeran egongo gehan ikustet, goiz ez da arratsaldez, eta arratsaldeko pixkat mendi proiektzioak izango dira eguneko pixkat ginda. Jende animatu edozen kasutan, han ere tabernatxo bat, eta egongo da gurasoke umekin da lasai ibiltzeko giroan. Eta gero beste alde batetik, eskerrak eman, hau saretan esaten batzuk ez dut ulertzen, baina udaletxeko teknikariak beti dare atzean eta ez ditugu sarritan ikusten da lana egiten dute, bale? Hau denbora eraman du lan egitea eta da, pixkate aurkezpenak asaltzen gehanen, behintzat zenere sensazio hori da, ez da atzen dagoen lan hori ez dela baloratzen, behintzat mai gainen jartzen dut beti. Gero zuei ere bioi eskerrak eman, benetan, gauza hauek zuena harremanen bitartez ere biribiltzen dira eta jende ona edo txarra dan gero ikusiko dugu, baina behintzat gogoa ekarri dute ona etortzea, eta nik hori ere balioan jartzen dut. Eta gero noski eurei, nik alez txikon zein dan entzuten dut, baina ez dakit zein dan. Gorka Karapeto beste hainbeste, Sebas Belasko ere ezagutuko.
Gero Pirinatureko neska ere nahiko nuke eskertu, ze badakit ere forotan dabilela pixkate animatzen jendia, eta gero hau ere guk egin ahal izan dugu beste hainbat entitate lagundu dutelako, esan rokodromo bat ekartzea eta hori ez da erresa, bueno, jendea lagundu digu, materiala ere zozketarako enpresak ekarri dituzte, orduan Trango World edo Tiburon Told, bueno, hau ez dute agian ikusiko, baina ni behintzat bai nahi dut eskerrak eman publikoki, zen eta askotan gure laguntzaz aparte, jende askoren laguntza eta nahi hori horrela saltzen da, ezta. Aber ondo ateratzen da, 2 urtero behintzat ikusiko geha, nik uste urte luzetan, hemendik 20 urtetara azalduko da, hau 2017 hasi izan, eta, bueno, gero-gerokoa. Aber ze proposamen etortzen dira, aber ze memoria, eta nik uste pena mereziko dola, hori, Xabierren izena, pixkate beka honen bitartez ere, ezabaltzea, eta ber jendea gazte hori eusten dion pixkat mendi izaera horri, bueno, izaera berezi batekin, ez da, edo kutsu berezi batekin. Eta hori da dena, eskarrik asko, benetan. Ondo.